Metropoli Foralean, Ukoreka URrak. Ukoreka URrak solasaldia egiten dugu 15ean behin Ukoreka liburuaren egile Patxi Zabaletarekin. Egunon, Patxi? Egunon zuei ere. Eta URrak eleberriaren sortzailea Engeru Epaltzarekin. Egunon, Engeru. Baita zure. Baina gaur ongi iruditzen bazaizu, Patxi, solasaldia bir bat aiatuko dugu zure baimenarekin eta jarriko diogu Erretzaile Damutuen Konpainia. Eleberri honetaz monografikoa eginen baitugu gaur. Oso ongi duritzen zait, horretan aritu naiz azkeneko 2 edo 3 egunetan, eleberria bukatzen. Hori da. Ia ze hoetan bukatzen zuten elkarrekin, oheratuta. Azkenan, oheratzen ziren ala ez. Ez dugu spoilerrik eginen, Patxi. Ez dugu eginen, baina horretara horri emango diogu gaurko elkarrizketa bai. Irakurri ez dutenentzat spoilerrik ez egite aldera kriptiko samarra izanen naiz, baina hor, sertitu nuen barnetalka, uneren batean, sarraski bat gerta zitekeen, baina birsor zitekeen aldi berean, Nafarroko liburutegi nagusian, Iruñeko erdigunean jartzeko aukera. Eta enekin zer gertatuko zen, eta pena pixka bat hartu nuen, Engeru. Hor ateratzen da, eraikuntza bat, esango dugu saltoki guzien ama eta olako izen ospetsuak dituena dagoen orube hori erosi zuen Iruñeko udalak lehendabizi epaitegia izateko, Iruñeko epaitegia izateko. Eta gero, saiatu ginen ere, liburutegia izan zedin. Eta nola nahi zuen oraingo jabe ospetsuak berea izatea, lortu zuen azkenean, berarentzat eta mundu guztiak dakien bezala ingelesaren saltokia da, hori ere ateratzen delako maiz liburu honetan. Bada, elkarrizketa hasiko dugu, Engeru, kultur kazetari gibelandiek bezala liburuaren azken orrialdeko sinopsia irakurrita. Hori egiten duen lankiderik, egiten zuen lankiderik ezagutzen dut nik. Eta hor, irakurtzen aldugu osagai ugariz antolatu eta zenbait kolorez ipristinduriko eleberria eraiki du Epaltzak. Deskalabratu batetik, bestera dabilen pertsonaia baten inguruko komedia, garratz, zein erotikoa, jendarte nahasi baten erretratu zorrotz bezain nabarra eta batez ere hainbat heriotza elkarriko dituen gertakari kate baten ikerketa. Novela beltz petoa, irakurrendako festa azken batean. Publizitateen gainagarria iruditzen zait, Engeru, horren beste heriotz ez dago. Horren beste heriotza, haitxatxia baitu. Hori da. Ez dago, baina, bat edo bat bai. Gero ere kanonek, novela beltzaen kanonek, agintzen dute edo aholkatzen dute beti heriotz batekin hastea, ez liburua. Eta honetan ez dute halakorik egin. Heriotza, lehenbiziko heriotza, nik uste dute batgarren edo orrialdean. Zenbatgarren orrialdean ageri den, zenbatua dauka Patxik izan ere egunotan iruzkinak trukatu ditugu liburuaren inguruak eta esatzen duen, hemen lokarria. 154ean dela uste dut. Ja, liburuaren erdialdean. Ordurako iradokizunak ematen dira eta hainbat gauza esaten dira eta hori guzia gainera entzun nuen Euskadi Irratian egin zenuen elkarrizketa bat, orain dela 20 urteko rock and roll deitutako personaia Edu Saragüeta eta hori guzia 20 urte gazteagoa zenean egin zituenak edo gertatu zitzaizkionak nolabait alderatuz eta hori guzia, baina nik uste dut korapiloa askatzen hasten dela liburuaren erditsuan, ez askatzen korapiloak asko dira, baina belztasun hori eransten zaio aurrera joan ahala. Ederki, hainbat kontu aurreratu dituzu, Patxik, lehendabizikoa izan daiteke, historioa bera non garatzen den. Aipatu duzu rock and roll liburuko protagonistaren Edu Saragüetaren berpizkundea, berragerraldia dela, ezagutu genuen Iruña deitzen etzen hiri batean, honetan Iruñean kokatzea erabaki duzu, Engeru, zergatik? Nik uste azaldu beharko nukela zergatik nuen aurrekoan egin. Eta nuen aurrekoan egin, nik uste dut, euskal idazleok batzutan beldurra diogula
errealitateari, hau da, beldurra diogu, errealitateak nola baitere gure kontakizunak gezurtatuko ote dituen. Eta sinesgarritasun literarioa, gure kezka izanik, ez dakit, Iruña izen eta abizen, eta paratuta iruditzen zitzen, horrek sinesgarritasunaren kaltetan edo eginen ez ote zuen. Orain nik uste 20 urte geroago, euskal literaturak ere hainbat komplexu da kentzen ari dela bere gainetik, edo nik kendu ditut. Orduan, Obaba eta Joar konparaziora beldurraren fruitu dira. Bueno, bertzeak bertze, bai. Nik uste, eta euskal novela beltzanen tradizioan, New York da, Paris da, hor agertzen diren kaleen izenak, Los Angeles. Eta iriak pertsonaia dira, zure eleberri honetan bezala. Orduan, nola baitere, horri izkin egiten nion, nire batzutan gertatzen zitzetan, zera, Gotzon Garateren novelarekin, lehenbiziko novelekin, edo Xabier Gereñoren novelekin, batzuetan, eizitza izkidala sinesgarriak iten, hain zuzen ere Donostian edo Bilbon gertatzen zielakoz. Eta nik gutxi gora bera, Donostia eta Bilbo ezagutzen dituenez, niri oso zail egiten zitzaidan benetan sinestea Donostian edo Bilbon alakorik gertazitekenik. Baina gaur egun, sinesgarriagoa. Hornik uste, alderatuta rock and rolleko hiri alegiazko ura Iruña bazena, esan eroten Iruña horre gogoan. Nik izan ditut irakurle batzuk, rock and rollen, mapa egiten saiatu direnak, leku hau zein da. Eta hori ikusten da, iria nola garatu den, ez da? Esan alderatuta, duela 20 urteko liburua, eta orain karri garatu duzuna, ikusten da nola garatu den Iruña, nola ez den horren zuria, beste elkarrizketaren batean esan duzu, nola ez den horren heterosexuala. Bai, bueno, edo gu ere aldatu gara, nik uste dut neurri handi batean ere gu ere aldatu garela, baina garbi dago, Iruña ikaragarri aldatu dela, kolore hartu dela. Hor, gutxiengo etnikoak aipatzen zenituen, eta ezotegaren Euskaldun horren gutxiengo etnikoetako bat. Hoixe, atzen batez hoixe. Hori oso garbi ikusten da esate baterako espetxetan. Espetxetan orain dela 20 urte arte edo 30 urte arte, gutxiengo handiena hijitoak ziren. Eta orain dira 4. edo 5. gutxiengoa, ezta? Eta zein dira lehendabizikoak, beltzak, esaten den bezala, edo asiatikoak, edo horrela. Orduan, oraindikan, espetxetan dauden sekretariadoa, ez dakizer da badakizer, atzeratuak alditu dira. Beti ere literaturan, eta hemen nik uste dut Iruñeko kaleak agertzen dira, auzoak agertzen dira, eta hori guzia agertzeak literatura polizia inguruko eta beltza deitzen zaion horri, beharrezkoa zaiola, ematen diolako errealismo kutsu hori, eta orduan kale bat ezagutna zaizuna aipatzen dizutenean eta beste bat, hasten zera konparaketa egiten, eta baita ere, naiz eta batzuetan pixka bat aldatuak dauden, saltoki eta denda eta enparantza edo plaza eta lagunarteak ere bai, eta giroak eta hori guzia. Preso hoia eta beste bat izan duzena baratza bat daukena jubilatu ondoren edo jubilatzear dagoenean, ezta? Hori dena beharrezkoa da olako literaturan. Aldiz, behar bada Obaba aipatu duzuen ezkero, beste zentzu bateko literatura egiten duzunean, orduan, irudikatu behar duzu. Fantastikoagoa, lirikoagoa, zeragoa. Bai. Nik azpimarratuko nuke baita ere, hemen oso, behar bada, lehengo idatzietan ez nintzen hainbeste ohartu, zuen familian badago iparraldearekiko lotura bat asko nabari dena hitz haunitzetan. Eta baita ere, hizketako moduan, zure euskara ez da soilik Nafarroakoa edo Iruñekoa edo badu kutsu
haunitz hori familiak berak ematen diguna bakoitzari, ez da. Ni leitzakoa naiz, baina zu etzera herri batekoa, zu zera badituzu lengusuak Bizkaian eta badituzu familiak iparraldean. Bai. Orduan horrek egiten du ezberdintasuna. Ezberdintasuna, bueno, hitz batzutan, bai, eta gero bizitasun bat elkarrezketetan, ez da? Nahiko genuke horrela mintzatu eta gustatuko litzaiguke gure inguruan ala mintzatzea, baina dago... Nik uste gero eta gehiago dagoela hori euskal idazleen artean, baina ez da lortzen berealakoan euskal idazleen artean dagoen ore edo magma hori ari delako askoren artean egiten, eta batzuek familiatik datorkizue batzu hori, beste hori ez. Badago alegin berezi bat, ez da ingeru hor elkarrezetak biziak eta aldi berean trinkoak izan daitezen, eta dira zarriak. Estilizazio bat, inor ez da horrela mintzotzen, ez? Eta igual zoritxarrez. Zoritxarrez, bai. Baina, bueno, hemen elkarrezketek badute pixo hundia, badute... Baina aldi beren oso motzak dira. Oso motzak dira, bai, esaldi oso laburrak, bueno, hor ere... Hori egiteak du arrisku bat, eta baita ere emaitza bat, emaitza da, ongi ateratzen bazaizu, oso bizia gelditzen dela. Eta arriskua da, ilun samarra gelditzea. Ilun samarra gelditzea. Arriskua. Hombre, hemen behin eta berriz, ez dakit, nola baite, irakurleari eskatzen zaio alako harreta berezi bat. Irakurleak maiz, atera behar ditu konklusioak. Eta, bueno, ez dakit gehiagizko zama edo jarri dudanaren bizkar gainean, baina, nik uste dut, nik konfiantza hundia dut gure irakurleengan. Bai, fede itxua zure irakurleengan eta gure entzuleengan, zer de montre. Beste kontu bat aipatu nahi genuen, esan dugu, rock and roll izan zen duela 20 urte, orain erretzaile damutuen konpainia, hartan pertsonaietako bat Iruña, beste bat eta nagusia, protagonista, Edu Saragüeta. Zergatik berpiztu duzu Edu Saragüetaren pertsonaia, behingoz, gehituko dut. Bai, behingoz. Gierran, zera, irakurre batek baino gehiagok, iradoki izan didalako. Eta behin baino getan, gero, eta hau, bariagarria izan liteke, bueno, bertzen liburu baterako, eiuen hil, bizirik atera zela azken liburuan, eta bueno, horutzi nuen erreserban. Eta nik banuen, aspaldi honetan banuen gogoa alako zerbait idazteko. Eta irutu zitzen oso pertsonea proposa izan zitekeela. Gainera, orain baliatzen dudan Edu Saragüetak 20 urte gehiago ditu, 60 urteetara hurbiltzen ari da, bueno, eta aldatu da. Ez da lehen gobera. Gauza batzuk ez zaizkio aldatu. Ditzen du, desastre samarra izaten. Baina gauza batzu bai aldatu dira, ez da? 20 urteotan, nik sentsazioa ezote den, Aingerio Paltzaren alter ego bat, B alde bat, nola baita esateko. Ezote zen duela 40 urte, eta ezote den orain. Bai, neurri batean, badu. Ez du nere biografiarik, hori da, baina bai buru barrenean eta dabilzkion gauza batzuk eta ere bai, bizipen gutxi batzuk, zera batzuk, baditu. Bai, zalantzarik gabe ez du zure bio, baina grafia bai, zeren eta azken finean kazetari izandako edo kazetari den personaia bietara agertzen delako hor, eta kazetari bezala gertatzen zaizkion eta kazetari izateagatik sortzen zaizkion arazoen korapilatzea da liburu honetan zer gauzatzen dena pixkanaka, bere inguru guziaren deskribapenarekin eta hori guzia, eta orduan zalantzarik gabe autografia, kentzeagatik bio, autobiografia esan beharrean, autografia. Baina zalantzarik gabe eta euskal literaturak olako eta antzeko eta bestelako, baina pareko liburuak behar ditu, eta nire ustez diferentzi izaten ari da momentu honetan euskal literaturan egiten diren liburuak badute, orain dela 40 urte, hemen aipatu ditugu batzuk, baina oraindik ez zeukaten heldutasun bat. Eta giro honetan dozein momentutan atera liteke ere idazlan ederrik eta hundirik. Nere ustez horretan ongi etorri ematekoa da. Liburu honeri kritika txiki bat egiten eta lehengo gunean aipatu nizun zerbait. Jakina,
Nafar idazle batena, baina ez dago Nafarroan argitaratua. Orduan, ematen dugunean, Nafarroan euskaraz argitaratzen diren liburuen, kopuruen berri edo komentarioren bat, edo iruzkinen bat egiten denean horreri buruz, nire ustez olakoak ere kontuen izan beharko genituzke. Harrigarria delako euskal literaturak ez Euskal Herri osoan, baizik zehazki Nafarroan egin duen aldaketa 50 urtetan. Ea sartzen garen pixka bat historian, esan dugu protagonista zein den, Edu Saragüeta, esan dugu 20 urtean aldatu dela zenbait gauzatan, beste batzutan ez. Bueno, duela 20 urte ongi ordainduriko lanpostua zeukan, eta orain langabezian dago. Langabezi gorrian. Langabezi gorrian, gaina iraupen luzekoan. Ja sartua da nola baitere sorrin gurpil hortan. Gero, zera, eta gainera, bueno, egoera horrek behartu du alako auzo, bueno, zera, ezberdin batera, bizitzera, bera da, momentu zera honetan, bere blokean, bere etxe bizitza blokean, dagoen zuri, edo, dagoen irun xeme bakarra, gainerakoak, etorkinak. Iruindarrak baina migratzaileak, ezta? Ez baita gauza bera iruindarra eta irun xemea. Eta irun xemea, hoixe. Eta gainerakoak, marokoarrak, bulgariarrak, ukraniarrak, dominikarrak, peruarrak, bueno. Eta egokituko zaio, tokiko telebista batean, horietako batzuen inguruko, magrebtarren inguruko. Zera, alako reportaia sorta bat, lagun batek, favorea inaian eta lortzen dio lan bat azkenean, naiz eta lan prekario bat izan. Eta erreportai sorta bat, Nafarroako komunitate musulmanari buruz. Eta horrek, berak nahi gabe, eraginen du, alako gertakari kate bat, azkenean, zera, bukaera eta jarripen odoltsu bat izanen du. Oraindik ez ditugu aipatu erretzaile damutuen konpainiako kideak, zeintzu dira? Azkeneko liburuan, rock and rollen lagun guztiak hiltzitzizkion edo bat kartzelan. Zera, batek kartzelan bukatu zuen. Orain lagun arte berria du, eta lagun arte diferentea. Lehenagoak ziren, pixkat kokazaleak, edaleak, zera marihuana zaleak, eta oraingoak dira kirolzaleak. Eta orduan dira erretzaile damutuen konpainia. Bai ertzetik paseoak egiten dituztenak, inoiz topo egin dugu, bazteroietan, zu bizikletarekin, eta nik horrika, baina topo egin izan dugu, bazteroietan. Bai, eta, horrek lagun arte berezi horrek gainera gero, lagun arte ona gertatzen zaio, lehenago ez bezala. Hortan bada diferentzia. Iruditu zait, kariño handia traktatu duzula Edu Saragüeta bigarren liburu honetan. Izan ere, desastre izate segitzen du. Baina lagunek maite dute, semearekin jada ongi moldatzen da, emazte hoiarekin ez du horren harreman txarri. Harreman oso bitxia du emazte hoiarekin, eta nire ustez balio di horrek beste personaia batzuk ere nahasteko, eta konparaketak horrela egiteko. Galdera bat egin nahi nizukenik hemen, antena gori-gorian. Ez duzu aipatzen, behin besterik nik uste dut, behin aipatzen dela bere hizkuntza, baina onera etortzen diren magrebi arraskok beren burua tamasij bezala daukate, eta baita ere izaten dira hizkuntza hortan aritzen direnak elkarrekin askotan, Algeriatik, Tunesetik eta Marrokotik etorritakoak. Hori ez duzu askotan aipatzen, beti Arabiera aipatzen dute. Nire ofizioan gertatu izan du zaizkit, ez bat baino gehiago, dibortzioak egin beharra jatorri hortako pertsonekin. Oso badu antzekotasun bat hemen gertatzen diren gauzekin. Eta esate baterako gogoan ditut bi persona, emakume, berez Kabilian sortuak, Argeliako erdia Kabilia da, eta Kabilian sortutako persona horiek elkarrekin hitz egiten zuten amazig hizkuntzan, tamazig ziren beraiek, eta horrek badu alde bat, melillaraino iristen da, komentario bat zen besterik. Bai, ez dut aipatzen, behin aipatzen duzu. Behin, alako zerbait, baina
ez dut nahi izan alako xehetasun gehiegitan ere sartu, ez zen izan alako reportaje etnografiko bat, baina hori ala da. Ederki denbora amaitzen ari zaigu, besterik gabe gaineratuko dut, asko gustatu zaigula eleberria. Ez dakit, zuma egiteko moduan zauden, Igor, entzuleok ez duzue ulertu, baina kontua da, bideo formatoan ere plazaratuko dugula elkarrezketa, hortxe ari da, ariketa tekniko goimailakoan gure Igor zumean eskaintzeko azala, eta posten naiz, Edu Saragüeta zaleon kaka emateak azkenean fruitu eman duelako aingeru, bejondo izula, gozatu dugunez. Eleberri honekin. Bizirik gelditzen da, Edu Saragüeta. Ala ere bizirik. Hori esatea ez daki zilegi den novela beltz Zein batean, ordua- baina barkatuko didazu, 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.